Hau apaiziartza da, gaintxurizketako bailaran kokatuta dago, Jaizkibelazpian, eta lurraren orena izena berare aukeratu genuen, zeren iruditzen zaigu lurraren garaia dela, ez? Guk ikusten dugu hemen gaintxurizketa dela eskualde honetako despentsa natural bat. Askotan hitz egiten da hemen kilometro zeroa, elikadura burujabetzaz, eta baina karo, nun garatu behar da hoi. Jaizkibelgo mendi puntan, hauek dira lurrak eman gorrak, hemen bertan dozte, zergatikan artifizializatu inberdien. Duela 10 urte apaiziartza okupatu gintzen, alde batetik gazte batzuk okupatu intzuten baserria, aldarrikatu egiten zutelako etxe bizitzaren beharra. Eta gero bestetik beste kolektibo batek okupatu intzun hemen lurrak salatzeko hemen proiektatuta zehozten artifizializaziorako pues proiektu makarroniko hoietako bat. Ordune zegoen lurbankoan sartuta lur hauek, eta nolabait, akordio batea itxi ginen instituzioarekin, kanporatuak izango ginela, lurbankoan sartuko bazuten, ez? Eta alase izan zen, gero esleipena bat burutu zen, eta aurkeztu ginen, eta esleipen hori irabazi genuen. Lur funtsa da Foru Aldundiak sortu zuen sistema bat, esan dezagun, lur publiko batzuk jarri egiten dira lur funtsa horretan, eta esleitu egiten dira nekazaritzarako, baita ere onartu egiten dituzte lur pribatuak gestio publikorako. Barazkiak egiten ditugu, barazki eta lekale batzuk, eta dauzkagu kontsumo talde ezberdinak. Eta baita ere nahi dugu pixkat ingurugunea zaindu eta alde neurrian ekologiko gune integroa bilakatzea, ez? Gure proiektua sostengatu egiten da kolektibitatearena horrengatikan, bestela ezin izango genuke egiten deuna. Ez banaketarako astero hiru lagun etortzen zaizkigu laguntzera. Bolondrez ez, gero eramaten dute generua eta etortzen dira gustokoa dutelako, sinistu egiten dutelako alako proiektutan, gainea holan lortu egiten degula sortzea benetako zubi bat hiritarren eta landa mundukoan artekoen zubi benetazko zubi bat, ezta? Hemen badago edo bazegoen, zegoen ja ez dago, beken sistema bat gazteak lehen sektorera hurbiltzeko. Ze lehen sektorea ez dauka errelebo generazionalikan. Ez daka. Osea, egoera nahiko larria da, zentzortatikan. Orduan instituzioak ere bai, Europako diruarekin sortzen dute halako ekimenak, beken eta sistemak eta halakoak. Guk ikusi genuen hori eta zaten dugu, jo, hauek kriston beharra dakate, formazioa jasotzeko eta lanbide bat izateko eta euren bizitzak erregularizatzeko. Orduan esan genuen, bueno, pues venga, pues gureki aber alduten bekatu eta izena eman zuten eta onartu intzituzten. Jode, gure sorpresa izan duzan. Osea, lehen sektorea biharra daka. Haiek biharra dakate ere bai. Hemen dago sistema bat, dirua Europatikan jasotzen duela, sistema hori martxan jartzeko. Pues listo, ya está, está. Pues urrengo urte baterako ja deialdiatea intzutenean ja argita garbi jartzen zuen nia ezinbestekua zela. Joe, nia dakana ere, pues lana egiteko ere aukera badaka. Baina irregularrean dona, esan nahi de dokumentaziorik gabe donai zer eskaintzen zaio. Mendizidadia, pues guzaiatzen gara, pues alako zirrikituak topatzen ditugunean, baliatzen gara horietaz. Eta gaur egun, pues badago pertsona bat, gurekin lanean. Mamadu! Kafe!
Vale. Lurri gabeko mugimendua ez dagoela Brasilen bakarrik, Euskal Herrian egon behar duela. Eta hain zuzen gure ekimena hortikan dator, lurri gabeko mugimendu batetikan. Osea, guk aldarrikatzen dugu, ba, aukerak ez dituzten gazte horiek eta nekazari bilakatu nahi dutenak, ba, zergatik ez, okupatu ez badute lortzen, oso garesti dago lurra. Ez gatoz lehen sektoretik, baina lehen sektorekoa bilakatu gara eta bultzatuko dugu. Ezinbestekoa iruditzen zaigu, elikatzea jendea. Ez de placer bada, zera, gaina iruditzen zaigu ere ekologikoak diren produktuak ez dira soilik aldun den klase bat entzat, baizik eta edozein eskuragarri izan behar dela. Hori ere zaintzen dugu, hori ere agroekologia da. Egiten zegu, ba, edozeinek duela eskubidea. Osasuntsu jateko, eske osasuntsu jatea eskubidea beti zen duen berko ditzak ez da.